Ikusiko ditugu falta diren bi galdera motak. Sakatuko dugu gehitu galdera bat, eta falta diren biak dira aukera anitzeko sareta eta kontrol aukidun sareta. Izango dira, bi sare erlazionatzeko zutabeetan dauden datuak, errenkadan dauden datuekin. Desberdintasuna hemen bezalakoa. Aukera anitzak onartzen zuen bakarrik erantzun bat, eta kontrol aukiak bat baino gehiago. Hemen berdin, aukera anitzeko sareta onartuko du bakarrik erantzun bat lerro bakoitzean, eta honek onartuko du bat baino gehiago. Aukeratuko dugu aukera anitzeko sareta, egingo dugu galdera, adibidez, sailkatu animaliak, eta hemen jarriko ditugu animaliak eta familiak. Adibidez, sugea, usoa eta txakurra. Beste alde batean jarriko ditugu familiak. Narrastiak, hegaztiak eta ugaztunak. Bestea joango gara betetzen beti bezala, behartu errenkada bakoitzean erantzun bat ematera, behartu errenkada bakoitzean bat. Eta hemen erakutsi ausaz. Erantzunen gidara joango gara, esango diogu zein dagoen ondo, sugea narrastia, usoa hegaztia eta txakurra ugaztuna. Emango diegu puntuazioa eta abitu hemen pizka bat kontrolatu behar dugu. 3 puntu eman behar diogu, ez dago beste aukerarik. Eta orduan, galdera honek momentu batean izango ditu 3 puntu. Baina, eginda, utziko dugu eta egingo dugu falta dena. Egingo dugu berdin, gehitu galdera, baina orain aukeratuko dugu kontrol laukidun sareta, kasu honetan zenbakiak sailkatuko ditugu. Orduan, hori izango da galdera. Sailkatu zenbakiak. Jarriko ditugu zenbaki batzuk, adibidez 4, 6, 7, 9. Eta hemen zutabeetan jarriko ditugu zeintzu diren bakoitiak, bigarrenean bikoitiak, eta hirugarrenean lehenak. Hori da primoak. Horrela egiten dugu momentu batean emateko bati bi erantzun posible. Betikoa egingo dugu, behartu errenkada bakoitzean jarri eta ausaz. Eta orain bai erantzunen gidan, badaukagu 4 bikoitia da, 6 bikoitia da, 7 bakoitia da, baina baita ere lehena, eta 9 bakoitia da. Emango dizkiegu puntuak edo, eta eginda. Orduan badakigu 7ak onartzi dituela bi erantzun. Ikusiko dugu nola gelditu diren azken bi galdera hauek. Begia sakatuko dugu eta ikusiko dugu nola gelditu diren. Sugea, narrastia eta noski hemen agertzen daia errenkada bakoitzeko erantzun bat behar du. Hartzen badugu beste bat, bestea desgaitzen da. Onartzen digu bakarrik erantzun bat. Txakurra ugaztuna da eta usoa hegaztia da. Baldin bagoaz bigarren atalera, bigarren galderara, hemen 7 zen bakoitia eta baita ere lehena, onartzen ditu biak aukeratzea, 6 da bikoitia, 4 da bikoitia eta 9 da bakoitia. Eginda dagoenean bidaliko dugu. Orduan, galdera mota hauek posibleak dira baita ere horrelako ariketak prestatzeko eta gogoratu beti desberdintasuna. Honek ez du onartzen erantzun bat baina gehiago eta honek bigarrenak bai.